Kaixo denoi hementxe gaude beste behin Leartibain Muturgun eta Busturialdean aste osoan gertatu diren albiste nabarmenak errepasatzeko. Beraz, hasi egingo gara. Xavier Lujuak eta Jesus Estradak irabazi zuten joan den asteburuan Leartibaiko lehenengo rallia. Lasterketa bera zapatuan egin bazen be, aurreko gunean barikuan, Markina Semenen parte hartzaile guztien aurkezpena egin zen. Probak guztira 5 arte eduki zituen eta batean edo bestean, errepide bazterrak bertoko herritarrez bete ziren. Gernika Arrazin elkarteko Ander Arana eta Arkaitzko Beaga bigarren geratu ziren bertotik. Gorkan Txustegi eta Xabat Urresti hirugarren geratu ziren. Orokorrean lasterketa ikusgarria izan zela esan zuten gidariek eta zaletuek. Antolatzaileak be ralliagaz gustura geratu dira eta balorazio positiboa egin dute. Horrela beraz, datorren urtean be antolatzeko prest daudela esan dute. Lekeitioko udalak urrian hasi zuen parte hartze prozesuaren bigarren faseari ekin dio. Lehenengo fasean hainbat puntu identifikatu eta gero, orain puntu horietan gehiago sakontzea tokatzen dela esan du udalak. Orain arte prozesuan 100 lagunek parte hartu badute be, udalak herritar gehiago bildu nahi ditu bigarren fase honetan. Lehenengo fasean herriak dituen aukerak, gauza positiboak eta hobetu beharrekoak identifikatzen saiatu ziren herritarrak udal ordezkariekin batera. Hori urriaren bigarren 15 izan zen. Orain bigarren fasean identifikatutako puntuetan gehiago sakonduko dute herritarrek. Bigarren fase horretan herritar gehiagok parte hartzea nahi du udalak eta horretarako komunikazio kanpaina indartu du. Azken batzarrak eguaztenean eta eguenean egingo dira. Ondarroako udalak literatura moak ekimena arrakastaz egin dela esan du. Egitaraua osoa eta zabala izan dela esateaz batera, datorren urtera begira be egitasmoak bere horretan jarraitzeko lehenengo harria ipinita dagoela gaineratu dute arduradunek. Adin guztiei begirako saioak egin dira Ondarroako udalak joan den asteburuan egin duen literatura moak ekimenaren barruan. Batean eta bestean herritarrek gogotik parte hartu dutela eta ekimenak eduki duen erantzunagaz pozik agertu da udala. Bide horretatik, datozen urteetan be ekimenagaz jarraitzeko asmoa erakutsi du Ondarroako udalak. Bizkaiko Foru Aldundiak eta Ereñoko udalak Ereñozar mendiko gazteluaren induzketaren ikerketa zientifikoa egiteko hitzarmena sinatu dute. Horrela bada, ingurua leheneratzeko, kontserbatzeko eta balioesteko pausua eman dute udalak eta aldundiak. 2008an Euskal Herriko Gazteluak izeneko proiektuaren harira hasi ziren Ereñozar industen. Ereñon gaztelu bat egon zitekeela uste baitzuten. Lanak egin eta Ereñozar mendiko indusketetan Mikel Neira arkeologoak zuzendutako taldeak 12. mendeko gaztelu baten aztarnak eta hainbat hilobi aurkitu zituela jakinarazi zuten orduan. Proiektuagaz aurrera jarraitzeko 66.325 euroko aurrekontua onartu dute. Zestapuntako zaleek Ajangizko Javier Gerrika Etxebarria, Ajangizko Tigrea bezala ezagutua omenduko dute gaur. Omendua bera duela hilabete hil bazen be, herritarrek herrian hain ospetsua izan den kirolaria ez dutena izan omenaldi barik utzi. Eta alor berean, Domeka Azpiri puntista ondarrotarra be omendu dute Ameriketako estatu batuetan, 39 urtegaz erretiratu eta gero. Ajangizko Tigrea, horrelantxerik ezagutzen zen herrian Javier Gerrika Etxebarria puntista. Bere lorpenak hain izan ziren asko ze, Ajangizeko omenaldia egingo diola orain. Gonzalo Beaskoetxea Gernika Lumoko zesta punta eskolaren arduradunaren esanetan, omendua irrikitan zegoen omenaldiaren eguna heltzeko zain. Zoritxarrez duela hilabete inguru hil zen. Omenaldia kalzada egoitzaren aurreko zesta punta jaialdian egingo da gaur, 10:00. Bestalde, Domeka Azpiri punta-puntako pelotari ondarrutarrak be, omenaldia eduki du Ameriketako estatu batuetan. 19 urtegaz hasi zen Azpiri pelotan jokatzen eta 39 urtegaz erretiratu da. Omenaldia Dania Jaialai pilotalekuan egin diote. Lekeitio katugaltzeguna ospatuko du bihar. Beste behin be euskal mitologiako pertsonaiak herriko protagonista bihurtuko dira asteburuan.
Erakusleioen lehiaketan 30 dendak parte hartuko dute eta egitaragoa gaur hasiko da. Antolatzaileek herritarrei ekimenetan parte hartzeko deia egin diete. Dendak apainduta daude. Egitaragoa prest dago. Beraz, giroa baino besterik ez da falta. Beste behin be Lekeitiok goi-goitik ospatuko du katu baltzeguna. Erakusleioen lehiaketan 30 dendak parte hartuko dute, eta 9 eta 10 urteko neska kuadrilla bat, eta neska mutilez osatutako amorotoko kuadrilla batek osatuko dute epaimaia. Egun handia bihar izango badabe, ekimenak gaur hasiko dira 11etan, Barandiaran aretoan egingo den ekitaldiagaz. Gaurko zautsi izan da dana eta albistegiagaz amaitzeko zorion agurrei egingo diegu tartea. Beraz, jarraian, aste guztiko zorion agurra ikusi ahalko dituzue. Gure aldetik gogoratu, datorren barikoan barriro bezuekin egongo gara. Bien bitartean informazio gehiago aurkituko duzue hitzaren papereko edizioan, eta webguneetan behin informazioa, argazki galeriak eta bideoak eskuragai dituzue. Ordura arte, asteburu on eduki. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak, da musuak zuretzako. Zorionak da musuak zuretzako. Berriro ere iritsi zera urtek betetzera, aita mata senideak zorion zuzera. Pozak txoratzen atorni ere gaur zure etxera, maitasun loreak zuretzako ekartzera. Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Pozak txoratzen atorni ere gaur zure etxera, maitasun loreak zuretzako ekartzera. Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak, da